hori kalin dutelako eta herrian erantzunako bai. Eta, bueno, badanierazpenak importanti dira, inozan nahi dugu jarraituko dugula ontan nangin, honen auka borrokan, ez da gai erresa, ez dugu gehiagin asfaltzen bortekan, ino, bueno, poliki badare, jongo da, urratxak ematen, eta, bueno, ontako ari galantzen protokolo bat, tratutxarren eta sesura soren auka, nola, udaletik ez dugu urratxaman berdin nolako gertara dozten din, eta gero hori bai, nahi dugu batez ere hezkuntzan eragin, ze lehendikan gai hau betikoa da, eta jolako nasu betitik ondia, bino hortaz aparte kezkagarri da ere bai, gaztian hartin errepikatzen dira jarrera hoik, ez da gizan bat dino aurratzen nahi bat, ze gaztian hartin ere huendik errepikatzen dira. Orduan, seiuko dugu saiatzen eta alako bat dira.